Santa Ageda bezperan, ahor hitzetik hortzerak eskaintzen dizuena. Txolarri irratiaren aldeko saio arrakastatxua Tolosan, bertso egunak emandakoa, arratsaldean fokopean eta gauean kupela artean, zapinean pixu astunen zein gehiagoka, Jose Joakin Michelena eta Gregorio Larrañaga Mañikorta, eta Zuribetzekoan gaur 54 urte naufragoari basarrik kantatutako bertsoa. Iepala pinpanpun, arratsaldeon denoi eta arratsaldeon euri ere, Jesus Egiguren. Arratsaldeon. Imaz aiz bigarna? Bigarna Imaz. Imaz. Jesus Egiguren politikari ilustrea da, denok ezagutuko duzue. Berriro hain hau bertsoari guztua bilatzen, baina nik uste garai bat izan dela gehiegi hitz egiten zana, eta aberria eta Euskadi eta gauza... Baina lehen ere hitz egin diaguik eta bide gorretaz. Azkenatean politikaren zerbitzuan zegoelako, hala egun behar dik. Hori askotxo esatea zalda, Jesus. Politikaren zerbitzuan baino, politikari buruz ere kantatzeko, bertso ez du bakarrikan poesia eta naturari kantatzeko, gizarte arazoetaz kantatzeko baduk. Bai, baina, nahi gustatzen ez da, batipa beste bertso hori, ez da. Gizonak bakarrak dituen arazoetaz hitz egiten duena. Egon behar dik poesia politiko ere eta poesia realista. Dana dela, Jesus, bargaiak moztia, baina nik esklusiba nahi nian atera, kamara aurrean esan ezak, hori, liburu honekin batera, bi Lynch protagonista duen novela idatzi duela? Bai, lehenagotik idatzen, eta nahiago ninu arte malu, hau baino lehen dutik. Bi Lynch protagonista duen novela? Ilusio gehiago egiten ziagarrik, baina, nola Bilintzen poesia gaurko jendeari edo gaztei eta azaldutzeko asmoa nin. Jendeak ezagutzen dizik, baina etxekik zeinenak diran, eta etxekik Bilintz zeintzan. Eta orduan behar bada pixka da pasan nion da poesia guztiak sartu nitxulo estei novelan, eta editoriak zentzetxean nola salduko dugu Espainian naiz eta itzulia egon. Ni harrituta geratu ninduan, aitortu digunean hitzetik hortzera zalea hitzela. Oain berriz demostratu digu Bilintzen bizitzan gora beran ikainarakien gutxi egongo dela, Salva horrera aipatu didak. Hitzetik hortzera ze aspaldian ikusteko ohitura eutsi aldiok edo... Eske galdu nintzetat programa. Galdu nintzaik, ja. Alberto Zurio laguna duk, ezta, Xox? Bai. Eta ez aldiok, ezin alduke berarekin ahon batean esan gure programari ondo letorkiokela propaganda pixkat? Esan ziot, behin baino gehiagotan. Esan aldiok? Eta gaur bertan esan ziotu izen. Bai? Egin beharra dela, dagoena dela erderazko kanal guztik kendu, eta euskerazko kanal bat eta kalitatezkoa hori zein, Jesus, neu hortan, arrazoia. Eta esan ziot gaina. Eta ze esan dipeak? Esan ziot, gainea programa batean txek eta esan dingoit. Hori esan. Hori zen aldi. 6 liburu hauetatik 5 zure bertxokidek ekarretakoak dira. Ez dakitalare beraien gustokoena dalako, norbaiteko paritutakoa dalako, honea erakusteko besteik gabe, zuk lotu eta arrazoien bat bilatu. Autoayuda esaten zaio, araze portada eder, Andonie gainak ekarriko zun espaldin banabiloker. Barruan petatxoa, bazeukan notatxoa, ta notatxoak zion zer. Es fácil dejar de fumar, pero más fácil dejar de leer. Es fácil dejar de fumar, pero más fácil dejar de leer. Asko erretzen dut igual gehiegi, neronek neukan kontuan, eta gainera mesederikan ez dit egiten kantuan. Ze liburu xarmanta, ai zazpi horri falta. Ohartu naiz segituan, tabakorikan ez neukan baten,
neronek errenituan, tabakorikan ez neukan baten, neronek errenituan. Zapina. Bersolaritzaren munduan pisuko bi izen, Mañukorta eta Michelena. Gauzak ondo badoaz, saio benetan parregarria eta atsegina izango da Michelena eta Mañukortak eskainiko digutena. Mañukorta Ameriketara joan zitzaigun handik aberastuta etortzeko asmoz. Aspalditxo itzuli zen, baina oraindik ere lanean gogor aritu beharra dauka, bizi izateko. Bestalde, Michelena ez da bere tokitik mugitu, baina aberastuta lasai bizi da. Lanian zaiatua ni Ameriketan, izardia ondi jakin menditakanpetan. 7 urte eginda etorri zorretan, aitonak errezoia zedukan benetan, aberasteko ikasi behar da lapurretan. Besteren erremeiu, juk bide jaiuan, iezaz ibilia izerdi jaiuan, lanikan egin gabe orbizi nahiuan, lana edonek maite eduki baiuan, aruntza joan gabe bilatuko joan.